Josu, gaur nola hasi ezu estropa, lehengoko denbora kontun hartuz, nola itezaio aurre olako egun batez? Bueno, gure gaurko helburua zen guri eitea eta guztua geratzea, lehenko zen neko itxura tristia eman genuen, gehonek, ez genuen asmatu, ez ginen guztua gatu, gaurko objektiboa zen guk barrun geneukan honena ateatzea, eta horrekin altza resulta dikonera lortzea, eta uste lortu deula, 3. postua lortu du generalen, ez da igual nahi izan genuen itxura baurrengo iganden biziren egenuen gatu, baina bueno, ez da posible izan, eta gure ngurtu zabetu berko berriz. Gaur estropan danak eman datea zatez? Bai, gaur ezek galtzeko etzeon, hilo bizi, urre beire bai, eta nik uste bi talde itxura estropa polita eman deula, eta bueno, gatu berde gure lanakin da guztua. Gaur harri-garria jendia ez, Josu? Bai, gaur ikusi garen urten beste gauzat izan zen, irazi genuen, baina aurten irazi gabere jendia harri-garri, horretako jendia harri-garri, ikusi besteik ez da, galdu irazi, eta horretan nagusi, eta guztua. Gaur gaben hori joan, zozo tokatuko alda? Bueno, zoze inberko du, hain beste denboak arbi-garri pasata, pixkat inberko du zoze. Hala, ondo pasa? Zue, eskerrik asko.